Arratsaldeon, Ainara. Arratsaldeon, ongi etorri Ainara. Arratsaldeon. Bueno, Paola herria aipatu dugu. Paola Nafarroa bereko herri bada, Xuberoaren mugan hortxe dagoena. Aurkeztuko diguzu Paola nolakoa den, nolako herria da Paola? Paola ezagutua da, justuki Baix Nafarroa eta Xuberoan arteko mugabita. Bere izatasuna da ezakigula ze probintziaren barne den, erri hoi. Eta gero, beda egitxipi bat, behiun bat biztanlekoa, eta biziki jendek elgar laguntzen dute, eta denak ezagutzen gira, eta egitxipi bat. Eta esan dugu Pagolako herritarrak aurrak beste herritiki askotatik bezala Oztibarreko ikastolara joaten direla edo zaretela. Eta han txiki-txikitatik ikasten dira toka, noka eta xuka. Bai, orduan, Pagolako aurrak ez da bortxazik, bere geografiaren arabera aurrak badoaz ikastola difentetat, eta Oztibarreko ikastola eta bian direnak, ni bezala han ikasi dugu toka, noka eta xuka elekatzen. Eta azalduko diguzu zer den xuka? Xuka da Oztibarreko euskalkia, laburki eginez da zuka, mena zeta ordez isa bat da. Eta da euskalki bat, eni da hola dut ikasi euskara gaztetan, txipitan, etxen, familiaekin, lagunekin, egitarrekin erabiltzen dugun euskalkia. Eta baduzeit biziki familiara, goxoa eta etxeko hizkuntza irudia badu xukak. Eta norekin egiten duzu xuka eta norekin toka edo noka? Toka noka gehiago beraz lagunekin eta nahiajebekin ere bai. Mena xuka adibidez enaitamekin ez ninteiteke hausartuko toka noka mintzatzea. Xukari naiz enaitatxita matxirekin ono gehiago. Ezingo nuke toka noka erabili ez dakit autoritate zait edo badelarik adinikoekin edo hola. Eta nahiko gukenan, arazorik izango guke txikiagoek, gaztetxoek irekin toka edo noka hitz egiteko? Nik ez, bat ere. Ez bate, eta maite dut ere jendeanekin toka noka ari delai. Megero, nik ikasi dut ikastolan, erabiltzen ginuen lagunekin, toka noka, gehiago erabiltzen dut orain eguneroko bizian mutikoekin, ez dakit badut gehiago hausartzen naiz edo egestasun gehiago edo ez dakit. Eta ere baitut zailtasunak aheman behiak sortzeko toka noka erabiliz. Fite xukarat denekin, eges da denak berdin eta horri erabiltzen dugu. Edo, behiz batzuekin lotzea toka noka zaila da. Uxo eta Lierni, ze adibide interesgarria ez, ikastola batean txiki-txikitatik nola erakusten den? Bai, eske hor azkenen transmision zerbait nahi bali baina hau, nunbait etia zigarrazuk, kaletiz balima ezkuntzatik eta nik usteinat, hor, kontzientziarik eta berio balimadare zekinat, ez? Eta zuen inguruan, umeak somatzen dituzue itanoan izketan? Mutilak bai. Nik oain momentu honetan Orion iten dit lana, eta, DBH bateko ikaslek ja, mutilak bintzat, entzute izkit, baina neskak ez. Orduan, baina herrian araberare asko dek ez. Bai, lekun lekukoa. Oidek. Bai, lekun lekukoa. Kalian ikentzute balin baen, jendek itzeitek, baina mutilak. Zadioz, ni bila honakoan nauk, baina aste asu ingurun, mutilak ikeitzeikei, baina neskak ez. Orduan, okalen ikastek, edo... Etxetiz horre jaso balimade, kola igual saldi solte balimadi ere. Bai, oiden. Ainara, eta Oztibarre inguruko lagunekin bai, toka eta noka mintzatzen zira, baina beste eskualdetakoekin zabaldua da toka noka iparraldean? Ez dut atzmaik, adibidez ni izaniz liceoan Baionan, Bernat Etxeparri liceoan, eta han azkenean bilduak izan gira iparraldeko ikastoretako kolegio guzietako
aurrekin, eta beraz ikastola guzietako aurrekin. Eta egiaz, liceo bat iparralde osoarentzat, denek baitugu gure euskalkiak, sibirutarra, toka, noka, xuka, eta egestasunez denak bagoaz batura, hola denek berdin elekatzen dugu, eta beraz ikastolatik aparte ez dut pertsona anitz, ez dut lagun anitz toka, noka erabiltzeko. Eta zuen inguruan ere somatu duzue Liarnik eta Uxuak esandakoa, behar bada toka gehiago entzuten dela, mutilen artekoa gehiago entzuten dela noka baino? Bai, ahunt. Mutxikoak biziki, hainizez erresagoki joeten dira toka mintzatzea, eta gainera mutxiko batzuk neskeri ere behar duzuen bezala toka ari dira, me gaiztotasunik gabe, justu batuzan ez baitakite ezin dela eta badela noka, istetzen dela noka neskeri elekatzeko. Eta hor, hartzen gira, tokak badola zinez indar gehiago, eta kasik noka ez badugu erabiltzen, fiteago galtzen aldela toka baino. Eta aurrengan zer sumatzen duzu, Segitzen dute tokatan noka mintzatzen? Nik baitut bia nahi, eta txipiena hona ikastolan dena, eta bera usu entzuten dut toka, bere lagunekin, ikasik bere lehen euskalkia bezala erabiltzen du, baina egia neskak gehienik xuka ari dira lehenik eta ez bortxaz noka. Gero ikastolan bada erakasleen gandik indar handi bat, erraiteko erabili, erakasteko eta bultzatzeko erabilpen hori, eta hortako da ere ustez atxikia gure euskaldean tokatanoka, egiten baitute animaleko lana, mena hala ere naturalki tokak indar gehiago badola senitzen da.